Atzaldeon da ongi etorri da noi. Bueno, astontako zetate jardunalixen bigarren itzaldixa da urkua. Zentzian hastian testu inguruan antolatutako jardunalixeetan, saiatzen ga askotariko publikoantza da ekimenak antolatzen, eta baitxa, arlo diferentetako islariak ekartzen, ezta? Hildo horretan, gaur bi ikerlari ekarri ditugu, gai ezberdina landuko dituzte euren artean, baina bisak ala bisek bauke komunian zerbait, ez? Bisak herrikoak, berrerakoak eta gaztiak. Gaurkotasun handiko bi gai aurkeztuko eskue, Maitane Mujikak da Irati Sanzek. Antibiotikoen ganako resistentzia arazo alda, eaen, galdera horrei erantzungotza Maitane Mujikak. Itzaldi honen helburua da, eaeko behia ziendan gaur egungo egoera nolakoan asaltzia, izan be, antibiotikoen ganako resistentziak gero handixagoa da, batez be bakterio espezio batzuetan, eta antibiotiko horietako asko gaur egun erabi ezin bihurtu dira. Maitane Mujika biologian graduatua da, Euskal Herriko Unibertsitatean, mikrobiologia eta osasuna masterra egin zean Unibertsitate berian, eta 2019an da hogeixan, nanoburbuien inguruko proiektuan lanian, ibilizan Saiolan enpresan. Eta gaur egun ikerketako teknologoa da Neiker enpresako animalixen osasuna saian. Irati Sanz berriz, urtegixek landarietan izan dezaketen eraginaz, berba ingo dozku. Uran erregulazioak eta horretarako sortzen dien urtegixek kalte larritxak ekarritzakete ibaietan, eta baitxa inguruko ekosistemetan be. Eta egiten ari den ikerketan aztertzen ari da, itoizko urtegixan eragina inguruko basuetan da landare dian. Biologian graduatu da berabe Euskal Herriko Unibertsitatean, eta biodibertsitateko masterra egin zeban Barcelonako Unibertsitatean. Eta honetan doktoretza ikaslia da Euskal Herriko Unibertsitatean. Delta del Llobregateko espazio naturaleko ezitzaia izen zen, eta Fundesplai izeneko ingurumen enpresako koordinatzaia. Eta Maitane emangotzatitza. Bueno, atzaldeon danoi, nire buru aurkeztu bianean, baina ez dau falta ikeitzen. Así que, hoxe, ekaitzek esan daen bezala, gaur antibiotikuekiko resistentzian inguruan berbaitxera nator. Azken finean, Eusko Jaurlaritzako laguntza bat eskatu neban, emun sosten, eta horri esker egon naiz 2 urtetan ziar Neikerren antibiotikuekiko resistentzian inguruko proiektu batian lanian. Neiker, baten batek ez badaki, bada nekazaritza ikerketa eta garapenerako euskal erakundia, eta hasieran ingot sarreratxo bat, badano juteko pixkat batera, kontzeptu honek ezagutzen, eta gero azalduko oso gainetik bertan indako lanan zati batzuk. Emaitzik ez duten mungo, konfidentzialtasuna dela eta gauza batzuk endio ez die publikau, eta ez dute emaitza konkretu iken mungo, baina pixkat pintzela da batzuk. Lehenik eta behin, sedia antimikrobianuak eta sedia antibiotikuak. Antimikrobiano esaten dugunean, gabiz itxen erreferentzia organismo mota askoi aurre itxen dotzen agentiei erreferentzia itxen. Hau da, 10 sustantzia batzuk, ingo dutzenak aurre bai virusei, onjuei, protozouei, helmintuei eta bakteriuei. Eta konkretuki bakteriuen aurka lan itxen deben antimikrobianuei deitzen jau antibiotiko. Orduan, antibiotikuak dia antimikrobiano mota bat eta konkretuki bakteriuei aurre itxeko erabiltzen die. Gainera, antibiotikoak izan lehizke bai jatorri naturalekuak ero jatorri sintetikokuak eta euren ekintza bi modutarain eraman aldabe aurrera. Alde batetik, bakterioen askuntza selektiboki inhibituta, hau da, oztopatuz bakterio konkretu batzun askuntzia, orduan momentu batian, baina ez dugu eukiko bakterioi bizirik gorputzian, eta beste ekintza mota izango zen bakterioak zuzenian hiltzia. Orduan jabein jakinda zedian antibiotikuak, zeda honekiko erresistentzia. Egisa da ikuspuntuan arabera definizio desberdinak darela. Orduan ikuspegi kliniko batetik egongo bagina hitz egiten erresistentziai buruz, hau izango zen bakterio handuixak daukan gaitasuna tratamentu antibiotikuak irauten daben bitxartian biziri jarraitzeko edo hasten jarraitzeko.
Andui da zepa, baten batek ez baldin baki euskeraz, esate jako andui. Gero, ikuspegi genetiko batetik begiratuz gero, izango litzake aldaketa genetiko baten ondorioz, izan likela bai mutazio bat edo bai gene baten eskuratzia, gene berri bat lortzia, bakterioak lortzia gaitasuna antibiotikoei aurre eitzeko. Eta azkenik, ikuspegi mikrobiologiko batetik begiratuta, erresistentzia izango litzake espezie bereko beste bakterio handui batzuk, baino antibiotiko kontzentrazio altu hauetan bizirik irauteko gaitasuna eukitzia bakterioak. Eta zela infektau algaitxue guri bakterio honek, edo zela transmitidu leizke. 3 bide ezagutzen die, izan leikele lengua infektauta dagoen animali batekin kontaktu zuzen eukitzia, hau da, adibidez, behi bat dago antibiotikuekiko erresistente dien bakterio batzukin infektauta, eta gu kontaktuan baldin bagare animali horrekin, aldo harrapau, bakterioa. Beste bat izango litzake kontaktu zuzen eukitzia ingurumen batekin zeinetan antibiotikuekiko erresistentiak dien bakterioak daren, eta azkena, izango litzake kontsumitzia elikagairen bat kutsatuta dagona, bebai, olako bakterioekin. Eta behin kutsatzen gainean, ze gertatzen da gorputzian. Hori ez, bakterioak gu infektatzen gaitu, kasu honetan gitzakisa izan leike, animalisa izan leike bebai, eta orduan, hemen ipini dut eskema bat, zenbakixekin, hemengo listako pausuak edo izango ziala, bale? Orduan, bigarren puntu hontan edo irudi hontan, ikusi leike bakterio batzuk diela erresistentiak, kasu honetan urdin kolorez egongo lirake errepresentauta, eta beste batzuk dia sentikorrak, laranjak, hau da, sentikor deitze jau, erresistente ez dian bakterioei. Orduan, guri infektatu gaitxuen bakterio horredanen artean, badago erresistentia bat edo batzuk. Eta orduan, emango dozkue tratamendu bat, antibiotiko bat, hil alizateko bakterio horrek. Orduan pasauko ginen, hirugarren eskema ontara, eta ikusi leik ezela lehen laranjak sentikorrak zian bakterioak, oina hildako bakterioak dian. Baino, erresistentiak jarraitzen dau hor, lehen bezala. Osa, bizirik eta atope. Orduan, segertauko da, kasu honetan zela bakterio erresistentiak bakarrik egongo dian bizirik, honek gerota gehiago galduko dia eta gerota gehiago hasiko dia, eta egoera normal batian, baino euneko handixau bat okupauko dabe euren populazioan. Orduan, gerota bakterio erresistente gehiago okiko ditugu gure gorputzian. Eta azkenengo eskema hau izango litzake komentatzeko erresistente dien bakterioak bai aldotzela pasau erresistentzia hori, mekanismo hori, hasiera batian sentikorrasan bakterio bati. Orduan, arazua ez da bakarrik erresistente gerota gehiago eukitzea, baizik eta bebai honek pasau aldotzela erresistentzian mekanismoa hasieran esienei. Orduan, ze egoeratan gare gaur egun munduan, arazo honen inguruan. Antimikrobianoekiko erresistentzia gaur egun osasun publikoan daren 10 mehatxu nagusixenen artean kokatzen da osasunan mundu erakundian arabera. Eta segatik, 3 arrazoigatik, lehengoa izango litzake olako bakterioek eragiten dozkuen gaixotasunak ezin diela tratau edo ezin die sendatu, hobeto esan da, oinarte erabili izan dian antibiotikuekin. Gero, beste alde batetik, edapena olako bakterioena oso azkarra dela, oso azkarra edatzen die eta zabaltzen die, eta azkenik, gaur egun dagon investigazio linea antibiotiko berrixak ateratzeko, probatzeko eta merkaturatu alizateko oso motel doiala. Orduan, gero eta antibiotiko gutxiago erabili geinke, eta gero eta motel hau sortzen die antibiotiko berrixak. Eta datu batzuk emutian aldera, estimazioak die, baina, 2019 urtean, estimatzen da, 1,7 milioi eriotza emun ziela antimikrobianuekiko erresistentziai lotutako gaixotasune gaitxik. Eta, estimau da, ez badugu inungo neurririk hartzen, eta honekola jarraitzen baldin badau, 2050 urterako, zifra hau igoko dela 10 milioi eriotzara urteko. Eta kasu horretan, antimikrobianuekiko erresistentzia pasauko litzake izatera lehengo eriotza kausa munduan, minbiziana gainditxuta. Hontaz gain bebai, komentatzia
olako arazo bat daukan bai pertsona, bai animali bizidun bati, tratamentu berezixak emun biajako, diagnostiko asko, proba asko enbiajako jakin arte ze antibiotiko emun aldotasun, orduan horrek gainkostu bat suposatzen daue bai ekonomian. Eta kalkulatzen da dela 1.500 milioi eurokua urtian Europar Batasunean, gainkostu hori. Bale, ze faktorek eragiten dabe antibiotikuekiko erresistentiak dien bakterioen agerpena eta edapena askartzia. Egisa da, herrialde batetik bestera aldakorrak diela faktore honek, baina badarela batzuk danetan eragina daukenak, izango liakela gaixotasun eta infekzioen aurrian prebentzio eta kontrol neurri eskasak eukitzia bai ospitaletan, bai nekazaritza ustiat egixetan, beste alde batetik antibiotikuen erabilera okerra, normalian izaten da, ez daukogulako informaziorik antibiotikuen inguruan, edo ez jakintasun handixa daukogulako, eta generalian emuten dan egoeria izaten da geixegi erabiltzea antibiotikuak. Beste alde batetik, gaur egun dagon legedia ez betetzia, honen inguruko legedia ez betetzia, eta beste alde batetik baliabide urrixak eukitzia, bai diagnostiko horako, bai txertuak lortzeko eta bai tratamentuak lortzeko. Eta gero ja, batez be, garatzen da bizen herrialdietan, osea, bai, izango litzake, ur garbisa ez eukitzia edo ez eukitzia bihar bezain beste, eta honekin lotuta higiene neurrixak ez izatea egokixak. Bale, hain pasauko naiz ja, Neikerren lanian ibilitzako proiektua buruz berba itxera. Proiektu hau 2018 urtean hasi zan, eta Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagai politikako departamentuak laguntzen, emandako diru laguntzei eskerreta aurrera atara ahal izan da. Izena dauka uragan, eta izena ez dator kasualidades, gaztererazko sigla batzutati dator, izango zala uso racional de antibióticos en ganadería, eta euskeratuta izango litzake antibiotikuen zentzuzko erabilera abeltzaintzan. Proiektu honen helburu orokorra da bakterioen erresistentzian agerpena eta edapena berandu dutzia edo eragostia, beti be antibiotikuen zentzuzko erabileran oinarritutako praktiken bidez. Eta aipatu beharra dago, berez proiektu hau ez dala EAE mailan, ez die laginak hartu EAE osotik ziar, erolan erabilidie, 5 ustiategitako laginak, aurreko proiektu bat ja martxan zegoela 5 ustiategi horretan, eta orduan aprobetxatze aldera bebai laginketa eta lagin horrek, hori 5 ustiategitako laginketak india. Eta orduan, lortuko dien emaitzak, ez dia izango EAE-ko egoerian isla zuzena, baina bai izango dela, lehenengo aproximazio bat eukitzeko aukera bat. Gero, beste alde batetik, komentatzia, guk proiektu honetan, ikertu ditugun 6 bakterioak diela agente zoonotikoak. Hemen agertzen die izen guztiak, ez dutzu beti izenak esango, zehazkeria batutan bai jaleo bat izatea. Orduan hoize, die bakterioak 6 agentiak eta die zoonotikoak. Zen nahi dago esan honek, zoonosisen eragile diela. Eta ze da zoonosi bat? Izango litzake animali bati eragite hotzan gaixotasuna eta edo infekzio bat, zeina baldintza naturaletan transmititu aldan gizakixai. Orduan, bakterio honek gaidia infektatzeko bai animalixak eta bai gizakisa. Eta konkretuki, oin bai ingotuet berba pixkat bakterioen inguruan, segatik aukeratu die bakterio honek ikertzeko. Esan duten bezala, 6 bakterioak dielako agente zoonotikoak eta gainera elikagaiain bidez transmititu leizke 6-ak, eta beste alde batetik, 6 honetatik 4 dielako patogeno oportunistak. Ze da patogeno oportunista izatia? Berez, gure gorputzeko mikrobiotako partaide diala, leku desberdinetan, eta printzipioz ez dozkue kalteik eragiten, baina gure immunitate sistema ahulduta dagoen momentu batian, bai bihurtuko liake kalte eragingo zozkuela gure buruai. Orduan, Escherichia coli, lehengo dagoen, lehengo dagoen bakterioa, da gure traktu gastrointestinaleko
bakterio bat, eta zeren eragile da, beherakuak eragiten ditu batez be, baina gero badago handui konkretu bat, hemen idazta jarri dutena O157 H7, zeinek bere jarduera metabolikuan toksina bat produzitzen da ben. Toksina hau deitzen da xigatoksina, eta horren ondorioz bakterio handui konkretu horrek eragin leizke bebai kolikuak, beherako odoltsuak eta gorakuak bebai. Eta hilkorra izan leike. Gero, beste alde batetik, Campylobacter bi espezie aztertu ditugu, Campylobacter coli eta Yeuni, honek die patogeno oportunistak ez dienak, osea, bi bakterio honek hartzen ditugun danetan gure kalterako izango dira. Eta honek die osasunaren munduko erakundian arabera mundu mailan beherakuan erantzule nagusixak. Eta hortaz gain, sukarra bebai eragin aldabe eta gorakuak baitza. Gero, Staphylococcus aureus da gure azaleko patogeno oportunista bat, eta hortaz aparte beixetan mastitizan eragile nagusixa. Guk ikertu dugu zen ustiategixak izan dira esnetarako erabiltzen dian beixen ustiategixak, orduan Staphylococcus aureus hau agertzea be ez da bape positiboa, azkenian mastitiza eragin aldabelako eta horrek animalixei kalte itxeotze, ez dare ondo animali horrek, eta hortaz gain kalte ekonomikoak bebai ekarriko lituzke. Eta honek zer eragiten dau, azaleko infekzioak, endokarditiza eragin aldau, pneumonia bebai, eta shock toxikoan sindromea be eragin aldau. Eta azkenik, bi Enterococcus espezie, Enterococcus fecalis eta faecium, honek be gure traktu gastrointestinaleko biztanliak, eta endokarditiza, septisemia, eta batez be gernu traktuko infekzioen eragile dianak. Guk metodologia erabili duguna edo izan da lehengo eta behin bakterio espezie horre guztiak identifikatzia, eta behin identifikau ditugunean, karakterizauen ditugu fenotipikoki eta genotipikoki. Honek zesan nahi dau, guk jartzen, fenotipikoki resistentziak behitzia izango zen askuntza plaketan, euren askuntza medixuetan, antibiotikoak eitxuta, behitzia haber zeintzuk dien kapasak azteko, zeintzuk ez, horria ikustozu, erresistente baldin bada hasiko da naizta antibiotikoa egon, adibidez, zenbat azten dien, jakitzeko bai ze kontzentrazio itxoten aurre baino zein ez, eta olakoak. Eta gero genotipikoki ikertzia hori izango litzake behitzia ze mekanismo genetikoi esker, edo ze aldaketa genetikoi esker, lortzen deben bakteriuek erresistente izateko gaitasun hori. Eta bukatze aldera, zein geinke guk, aurre itxeko, edo gure aportazioa itxeko antibiotikoen aurreko erresistentzia murrizte aldera. Lehenik eta behin, antibiotikoak hartzia osasun profesional gaitu batek agintzen dozkunean bakarrik, hau da, oin gripian kanpaina eta dagoela eta jende asko gripiakin dagoela eta askotan entzun izan duenik baten bat jundala gripiakin medikoanera eta eskatu etzala antibiotikoak emuteko. Eta azken finean hori hasiera baten esan duten antibiotikoak bakterioen aurka itxeabe, baina gripia virus batek eragiten dau. Orduan, ez dutu esertako balioko antibiotikoak hartzia gripia gainditu alizate hortan, Eta beste alde batetik, antibiotikoak hartzen garenian jarraibideei jarraitzea beti. Hau da, adibidez, daukou pneumonia bat, eta esatu eskue, hartu biozu, antibiotikoa 10 egun. Eta gu igual sentitzen ga superrondo 7 egunetara. Eta esateu, ez dut bukatuko hartzen. Hori bai da, errore bat. Ze azkenian, guko indio, nahiz gu ondo sentidu, dauzkou bakterioak gure barnean, igual ez hainbeste kalte hain handixa eragiteko bezala, gure ikuspuntu hortatik ez, baina azkenian eragingo duguna izango da, gure gorputzian antibiotiko kontzentrazio baju bat oindio mantentzia, eta bakterio horrek gai izatia azteko bizirauten kontzentrazio horretan. Orduan poliki-poliki erresistente bihurtzen junalko liake. Eta hori da lehengo arazua. Gure esku dagona hori arazo honi aurre itxeko edo konpontzen saiatzeko izango zen pauta horre bixak beti ondo jarraitzia. Gero, beste alde batetik, egongo zen prebentzioa, eta ontarako, azken aldixan asko entzun izan ditugunak, eskuak maiz garbitzia, oso importantia,
justo bakterio honek elikagaien bidez bebai transmititu leizkienez, elikagaiak baldintza higienikotan prestatzia, gero gaixo dagoen pertsona batekin edo animali batekin hurbileko kontaktua edo saiestu ezin badugu neurriak hartzia, ez, guk eskutsatzeko, eta bestalde batetik bebai sexu harremanetan babes neurriak hartzia. Eta, bueno, ja bukatzeko, osasunan munduko erakundiak emundako 5 giltza edo bebai, egoera honetan pixkanaka hobeten juteko, izango liakela sukaldatziakin lotuta, hori ez, transmisio hori saiesteko elikagaien bidez, garbitasuna mantentzia beti, sukaldian, eta gu geu. Gero elikagai gordinak eta ja sukaldauta darenak bereiztuta gordetzia, adibidez frigorifikoan gordebia bau, aparte gordetzia. Elikagaixak guztiz prestatzia, hau da, ez baldin badakigun nundi datosten elikagai horrek eta ze baldintzatan konserbau izan dian, ez jolastea horrekin, ez, azkenian orain dago supermodan tartar, sushi, ez dakize, baina egin behar badozu zuk etxian, eta ez baldin badakizu nundi datorren produktu edo zelan jundan katai horretan zure gana heldu arte, erabat prestatzia, elikagaiak temperatura segurutan mantentzia, eta beti erabiltzen dugun ur eta lehen gaixak kalterik gabiak izatia. Eskerrik asko. Jartzetu. Spoiler. Bueno, ekaitzek esan daben bezala, nire izan naiz, eta oin momentuan doktoretza bat nago itxen, Euskal Herriko Unibertsitatean, Leioako kampusian dagon Zientzia eta Teknologia Fakultateko landaren biologia eta ekologia sailean. Bueno, Maitane bezala biologia ikasi neban, eta gero Bartzelonan biodibertsitateko masterra ineban, eta hori eta gero jarraitzenean hemengo irakasle batekin kontaktuan. Eta bera proposau zoztan, ni karreran eguanian hasi nintzen proiektu batekin doktoretza bat itxia, eta orduan bekia eskatu neban, eta oindala 8 bat hilabete eman zozten, EHUko bekia, eta orduan lanian abilen proiektua da, oin esplikauko zuetena. Eta ikuste osoen bezala dagoela lotuta urtegiek landaretan dauken eraginakin. Orduan, bueno, lehengo hasteko presentoko zeintzu dien nik ikertzen dituten ekosistemak, diela ibarbasoak. Izenak berak esaten daren bezala, ibarbasoak dira ibaien ertzetan hasten dien basuak. Eta hemen ikusten dozu ez, ibaia eta bere onduan daren bi baso zati honek izango zien ibarbasoak, eta behin ibarbasoa pasauta aldauk jarraitzu basuak, ez? Edo kasu askotan agertzen den bezala larreak edo soroak. Orduan, ibarbasoak dira oso sistema garrantzitsuak, eta euren ezaugarri nagusixena da daukela oso biodibertsitatea handia, ez? Euren inguruan daren sistema urtar eta lurtarrena baino asko zaundixaua normalian. Bai landare aldetik eta baitxa animali aldetik. Eta honen arrazoi nagusia da diela oso lur emankorrak. Azkenian, euretatik gertu darenez, badia nahiko lurra beratxak. Eta hortaz gain, dia garrantzitsuak ze jokatzen dabe sistema urtar eta lurtarren arteko zubi bezala. Eta hori da nahiko garrantzitsua, narrasti, gazti askontzat, eta bueno, azken batean, urarekiko dependentzia daukeen espezie gehixenentzat. Hortaz aparte, ibarbasoak dauken beste ezaugarri bada, diela oso dinamikoak, ez? Azkenian, urestatzen dira oso azkar eta lehortu bebai. Ze dependitzen dabe uneko unian, eurei pegauta dago ibaixana. Eta honek oso aldakorrak dienez, ibarbasoa baitxa. Ibarbasoak dauken beste gauza bada, askotan ibaiak besten dituztela, ez? Ikusten duzuen bezala hemen dago ibai alde batetik, eta azkenean gaur egungo gizarte antropiko hau bestetik, ez? Eta ibarbasoak jokatzen dabe barrera bezala. Eta hortaz aparte askotan, ibaietara isurtzen dien hondakin asko, kutsaatzaileak eta ibarbasoetako zuhaitzetako sustraiek xurgatzen dituzte, eta hola lortzen dabe uran kalitatea bermatzia pixkat.
Baina, bueno, honedanaz aparte, ibarbasoak dira gaur egun Europa mailan oso ekosistema mehatxatuak, ez? Eta, bueno, gainera, oin momentuan kokatzen dira habitaten zerrenda gorrian. Eta hori askotan dago eraginda gizakiak sortutako alterazio hidrologikoen ondorioz, ez? Azkenian dira baso batzuk animalixendako eta bezala oso egokisa dienez, guretako baitxa. Uretatik gertu egotiak baitzen ditu oso aprobetxagarriak. Eta, bueno, badare oso mehatxatuta. Eta orduan, hau ikusita, ontsa esplikokotze pixkat zeintzuk aldien izan alterazio hidrologiko honek, ez? Bueno, alterazio hidrologiko bada, azken batean, ibai natural baten fluxuan eragiten dabeen giza ekintza bat, ez? Eta hau alda izan ekintza puntual bat, igual momentu baten ibaiai kalte itxia, ez? Edo ekintza iraunkor bat, hau da, egitura bat edo zehose dagona horbetik konstantemente ibaia saldatzen. Eta alterazio honek, azken batean aldabe eragin ibaian aspektu desberdinetan, ez? Ibaian maiztasunean, iraupenian, ibaien ibilguan, emarixan eta abar. Orduan erakutziko zuet pare bat adibide alterazio hidrologikoenak, ez? Adibidez, hemen dare ikusten dien ur pompak. Erabiltzen diela uretatik ura etaratzeko. Eta askotan ura hau erabiltzen da inguruneko lurretako, ingurunetako lurrak ureztatzeko bat, ez nekazaritzarako erabiltzen dienak. Hortaz aparte dare ur pompak baitxa, baina erabiltzen dienak ura isurtzeko. Eta hemen ikusten duzuen bezala, urorenek eixenetan izaten dira industriatik datozenak edo herrixetatik eta hondakinekin juten dienak. Gero, da baitxa ubideak, ez? Azkenian, ubideak itxen dutena da, ibaian ibilguko zati bat desbia hau, ez? Eta ura hau eramaten dabe, baitxa normalian nekazaritzako lurrak eta hola ureztatzeko. Eta, alterazio hidrologikoak pila badare, ez? Baina niontxe ikertzen abilena dia urtegixak. Eta urtegi bat azken batian, da olako eraikin handi bat, zeinen bere helburua da ura biltzia eta metatzia. Eta ur hori normalian erabiltzen da helburu desberdinetarako, ez? Orduan, batez be, erabiltzen da biztanleria hornitzeko, ez? Herrixetara eta heltzen da uran askotan urtegixetatik dator, baitxa industriarako asko, eta aurreko adibidetan ikusi duen bezala bebai, nekazaritzarako. Eta, oin ja pixkat hori dana aurkeztuta, sartuko naiz nire tesi proiektuakin. Orduan, ni ikertzen abilen urtegisa, ekaitzek esan daren bezala da itoizko urtegisa. Eta kokatzen da hemen, Nafarroan, ez, ahoitz deitzen da herrixan. Urtegi hau dago sortuta justo irati baian ibilguan erdixan. Eta horre hemengo irudiontan daukozu, ez, ze forma daukan, eta urtegire dauka 1.100 hektareako azalera bat, osea, nahiko handixa da, eta goitik bera dauka 600 metroko luzera. Orduan, urtegi honen eraikuntza hasi izan 1988 urtean, eta garai hortan izan zen oso gai polemikoa, azkenian beste gauza askon artean eragiten sotzalako babestuta zeren 4 gunei, eta hortaz aparte eukibia zebalako ingurumen inpaktu oso handixa, oso naturala zen zona baten. Baina, polemika danaz aparte, urtegixan eraikuntza aurrera eraman zen, hemen daukozu argazki batzuk, eta azkenian 2003 urtean martxan jarri zen, ez? Hor daukozu eia argazki bat urtegixa urakin eta ja martxan. Orduan, kontua da, urtegixa martxan jarri aurretik, Euskal Herriko Unibertsitatetik eraman zala aurrera proiektu bat, nun lagindu zien irati ibaiko eta bere ibai adarretako, ibarbasoetako landare dibertsitatea, ez? Eta hortarako lagindu zeben 300 bat puntu, irati ibaiko eta beste hemen ikustu zuen ibaietako ibarbasotan, eukitzeko kontrol bat landare hor zeuan landare dibertsitateana. Orduan, hau da nire proiektuko eskemia, ez? Eta hemen ikusten duzuen bezala, hau izango zen irati ibaia, eta itoizko urtegisa sortu zen erdixan.
hortaz aparte Itoitzko urtegisa jasotzen dau baitxa Urrobi errekako urak, eta behin urtegitik irtetzen da Irati ibaiai, gehitze jako lehengo Erro ibaia, eta pixkat aurrera usaraitzu. Bueno, jau jakitzeko Irati ibaia gero doia Aragoira, eta gero Aragoiak bukatzen da Ebruan. Baina, bueno, nire eskemia da hemengo hau. Orduan, nire tesiko helburu nagusia da ikustia ber Itoitzko urtegi honek zer eragin eukida ben ibar basotako landare dibertsitatean eta bertako zuhaitzen hazkuntzan. Hortarako, hau ikertzeko, bi metodologia desberdin nabil erabiltzen. Lehenengua izango zen landare dibertsitatea aztertzeko eta bigarrena zuhaitzen hazkuntza aztertzeko. Orduan, lehenengo esplikauko zuet, lehenengo punto hau, ez? Eta hortarako jakin bihau zen landare dibertsitatea. Orduan, landare dibertsitatea azken batian da, eremu batian, aurkitzen dien landare espezie guztiak, ez? O landare espezien zerrenda bat. Baina hortaz aparte, garrantzitsua da baitxa jakitzia, espezie hortaiko bakoitzak ez ze proportzio daukan edo ze estaldura daukan gune hortan. Ez, hemen ikuste zuen bezala, ez da iguala, hemengo zuhaitzon edanak 125 portzentai eukitzia, edo desberdin egotia sakabanatuta. Orduan, landaren dibertsitate hau aztertzeko, dauko, bueno, hemen ikuste zuen eskema hau, ez dago eskala zehatzian, eta hemengo punto nedanak dira zuek imagen bat itxeko, ez? Baina guen gabiz bueltatzen, oindala 20 urte laginketak inzien punto berdinetara, eta ingoan, oindala 20 urte egin zan laginketa berdina, ikusteko zela aldatu dan dibertsitate hori, ez? Orduan, zuek hemengo X bakoitza, imaginau biozue, ibaian onduan dagon basuan zati bat bezala. Orduan, behin baso zati bat eraltzen gala, guk itxen dugu, hemengo hor ikustu zuen metro eta olako material danakin, 200 metro karratuko azalera bat delimitau, ez? Orduan, honek dauka mendikona 20 metro eta mendikona 10, ez? Hemen daukuzei argazki batzuk, eskazkenean 200 metro karratu nahiko handixea eta hemen doia, ez? Hor doia metro bat eta hemen doia beste bat. Orduan, gu hor behin partzelia delimitauta daukoula, itxen duena da, bertako landare espezietanen zerrenda bat. Hasita zuhaitza handixenetik, landara txikixen erartez. Eta horrekin batera espezie zerrenda horri gehitze jau, espezie bakoitzak daukan estaldura azalera horren barruan. Orduan, azkenian guk laginketa bat etiketarako emaitza edo laginketian helburua da inventario bat lortze, ez? Inventario iso bada azkenian, esan duten bezala ez, zerrenda bat espeziena eta espezie bakoitzan estaldura, dala holako zehose. Eta orduan, hemengo hau da, erabiliko una konparatzeko lehen hauti daukun datuekin. Eta bueno, guen gabiz, partzela bakoitzan lau eskinetan, olako estakagorri batzuk kolokatzen, bihurtzeko permanent plot. Honen nahi dago esan, izango dela partzela batzuk permanentiak, eta hola hemendik etorkizun batian, alko gala bueltau lekusea atzortara, eta ikusi denboriakin zela doian aldatzen espezie dibertsitate hori. Da, bueno, hemen lagatzotuet argazki batzuk ez, zegu egonga aurten lagintzen, aurten gaudan, eta ikusteko ez zela itxen dan. Garo, laguntza bai eukidot ez, azkenian nahiko lan luzia da. Eta bueno, komentatzia, justo aurten gaudia nahiko berezixe izan dala, segondien lehortiak diela eta baskotan junga basuetara eta topau duzu, landanak superzikatuta. Eta hori azkenian faena bat izan da, ze normalian gara jontan ezien hola egon biako, eta landariak identifikatzerako orduan, eta hola, pixkat komplikaua izan da. Eta bueno, esan duten bezala, hori izan ere tesiko parte bat ez, eta hurrengua da ikustia. Urtegixak zer egin eukidamen bertako ibarbaso honetako zuhaitzen hazkuntzan. Eta hortarako, erabiltzen gabizen teknikia dendrokronologia. Orduan, dendrokronologia azkenean da teknika bat, eta aratzen da bena zuhaitzan barrutik lagin zati bat, ez? Eta hortarako dauku hemen dagoen erramintza hau dala barrena, ez? Eta barrena honek jokatzen da sakakortxoz bat bezala, ez? Eta holan bueltaka eta aratzen duzu azkenean zuhaitzan barrutik olako lagin zati bat, deitzen dala akore. Orduan, behin lagin zatixa daukoula,
hor aldau ikusi zuaitzak zeatin daukan, ez? Ze zuaitzak urtero erastun berri bat sortzen dau, eta erastun horrek zenbatzen aldau jakin zuaitza horren adina, eta zuaitzen erastunen zabaleriak indikatzen dozku zuaitz horrek ze baldintza jasan ditun, urte horretan ziarrer. Orduan, guk nahi deuna ikusi da, urtegitik gora eta urtegitik bera daren zuaitzetan, base desberdintasun egondan azken urte hontan, ez? Azkenian saiatuko etaratzen laginak zuaitzen nahiko handixetatik, gutxi gora bera 30, 40 urte daukenetatik, eta holan, lagin berdinan eukiko urtegi aurreko eta urtegi tageroko aldaketa hori. Eta etarakoz lagina baitxa inguruko erreketan kontrol bezala eukitzeko. Eta bueno, justo ontsa azaroan nabil laginketa honedanekin, ez? Ze justo azaroa edo udazkena da zuaitzak euren askuntza garaia bukatu da ben epokia, eta ordan azken urteko erastuna beukiko, eta bueno, hemen dauko zue argazki batzu. Eta hori izan da dana, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Bixoi, indako aurkezpena itxik, ulertu dugu batzu gehiago beste batzu gutxi hau, baina bueno, izan dozue moduan, azaldu dozue. Galderarik ero baldin badare, prest ezta, erantzuteko? Vale. Txekuak ez di animatzen. Kanpoko igual. Haupa, bueno, superrondo Bixon aurkezpena oso politxak, asko guztau jat. Bigarna ez ezagunagoarenetako, baina, bueno, interesgarri xabe oso. Eta, bueno, esan dozu ez tezixan ondiokan gutxi zoiala, eta seguru nago ez dutzula eman denboria ondiokan konparatzeko ingo laginketako emaitzak horrekuekin. Baina beste nonon, beste urtegi batzutan, eindako ikerketetan, ikusi izan da, zuaitzen askundian desberdintasunak eragiten dituztela urtegixak egotiak edo? Batzutan ikusi izan da, urtegixak azkenean itxen da benez, erregula, hau ez, ibaixa, igual erastunak irten diela askoz danak antzeraku hauak. Eta ez daukela hainbeste azaldura bezala. Baina ondukan ez du ikusi asko. Orduan ez dakit. Ez, bueno. Bueno, 4 urte barru, etorriko gaberri dentzera, a ber, ze ikuste zuen zuek. Eskerrik asko. Eskerrik asko, oso ondo, nire ere asko gustatu zait. Irati, aurten uste dut museoak hemen dokumental bat aterazun, Eluiarrek ekoiztutakoa, eta zan urtegien, urtegiak kendu bar zituztela, eta zeragin edo kalte, edo, bueno, horrekin ere, lotuta, ez dakit, ez? Kentzearen alde abantaiak edo asaltzen zituzten, nik uste dut honekin ere lotuta egongo dala, esan nahi dut. Bintzak, gogoratzen dudanez, merezi zuela, ze oso polemikoa izan da, bai, Frantzian eta urtegian mantendu nahi dituzte, eta ez dakit zuze pentsatzen duzun horren inguruan. Hombre, gisa da, urtegisa azkenian dala eraikuntza oso handi bat, eta ja hor indako kaltia ja asko inda dago. Orduan hori, guke urtegi hau ikusten daunean eta pasatzen goia zenian, ja ikusten da gauza batzu ja diela pixkat ezin dienak berreskuratu, ez? Azkenian urtegisa aldakendu, baina hor lehen zegoana ez dakit oso ondo ze pasauko zan horrekin. Alate ben, ikustot ikusin biako zala, ez? Eta ikusia bertako sistemak eta lortzen badabe lehengo naturaltasun hori rekuperatzia, nik ustot ideia oso ona dala. Baina, horre nik ustot polemika asko gongo dala eta jende gutxi urtegixak entzian alde, baina bueno. Eta aprobetxatuz, familiak dena dakit, neko aprobetxatuko dut, eta Maitane, zu antibiotikoen mundua zoragarri hori bakterioena batez ere, kaparren bakterio edo infekzioa sortzen duen limeren gaixotasunari buruz zeo zer badakizu edo zer dagoen, nola dagoen antibiotikoen gai hori?
A ber, ez dakit asko horren inguruan. Badakitena da, hori kaparra bai dala transmisoria, ez? Osea, infekzioan ez dotza eragiten berai, basik eta transmititzeko vektore bezala jokatzea bela, eta gero badagola hori, sendatu edo kontrola hau dala, ez? Igual irati daki, bai, hau igual irati baki. Hori, ematen botzue tratamentua X denbora baino lehen, ez? Edo lakon bat? Bai, preventiua ez, baina ja behin gaixotasuna infektatu haukosunean, antibiotikoak aldabena inda... Kontrola, ez? Bai, eta enblan gelditxu hori geixa zabaltziain. Osa, beti eukiko zu gorputzian infekzio hori ez, inplan latente moduan, baina ez da jungo geixaura. Osa, kontrol pian edo alik eta kontrolatuen euki halko dozu. Baina hortarako harrapau da oso goiz, ez aldan eta azkarren, zeia behin pasatzen bada denboria eta nik ustot antibiotiko horria ez da bela askorako balio. Egisa dabe bai, kaparrak, osa, hain dago danon agotan ez, pixkat gai hau kaparrena eta egisa da, uste dut, baina isa seguro nago, lehengo 24 ordutan oso arrisku bajua dagola transmisiorako, bakteria, virus edo dana dalako mikroorganismoen transmisiorako, baino, 36 ordu, uste osala, 36 ordutik aurrera, ja hori esponentzialki doia igotzen posibilidadia, ez? Infekzio hori pasatziana. Orduan, baten batek noiz bait kapar baldin badauka, alik eta askarren kendu, eta hola, saieste oso arriskua. Antibiotikoen resistentziarako, hor komentau dozu, importantia dela antibiotikoa ekartzia biadanian bakarrik eta tratamentua esan dako moduan bete bidala. Baina hor bai komentatzen da, medikamentuak eta askotan bihar ez da moduan desegitearen, azkenean itxasoak eta kutsatuta darela eta arrainak bebai, erresistentzia, kutsatuta dela, urrori hartzen dela, eta arrain horre jatiakin be garela sortzen erresistentziak antibiotikuei. A ber, hori da, kontua da hori lehen esan dutena, ez? Azkenian, bakterio asko erresistente izan lehizken antibiotikuei elikagaien bidez transmititzen die. Eta zuk arraina jaten dozu elikagai bat bezala. Orduan, arrazoia daukazu, azkenian oso importantia dela desegitia modu egoki batian antibiotikuetaz, ez? Osa, badare punto batzuk bertara eramateko, eta ez botatzia basurara edo botatzia errekara edo dana dalakua. Ze azkenian, hor bebai, basabiz arrisku bat jartzen, ez? Ekosistemai. Bakterio horrek eragiteko ez gizaki bat izuzenian, baizik eta ekosistema bateko bizidunei, eta gero, kasu honetan, arrain bat jaden eskero, eta arrain horrek badauka bakterioak erresistente dienak antibiotikuei, zuri transmitidu leike. Orduan bai, hori bai oso importantia gisa da, ez du pentsa gortanik. A ber, bai hori, gauzia da, berez, Espainian, ja debekauta dago hori eta Europan baitxa, baina batez be hori askuntza faktore bezala emuten zotzelako, ez? Osea, emuten zotzen biharrik ez eukenian. Igual, euren askuntzia potentziatzeko emun alzotzen igual antibiotiko batzuk, en plan, ez gaixotzeko ez dakizerena, bada espada, prebentzino moduan, hori da, bai, eta egisa da, oin legedia oso zorrotz dagoela horrekin, baina, karo, ezin dozu kontrola ubez jende danak ze praktika erabiltzen ditun bere ustiate egisetan, ez? Orduan, askotan gainera, proiektuan parte esan bebai, ustiategiko jabiak eta abeltzainak darenak lanian animalixekin, kontzientziatzia benetan arazo badago nana, ze azkenian, igual eurek antibiotikoa eurendako da pastilla bat bakarri, tipo emun eta ematen jatzun bezala ez dakit edozein janari, eta ez dauke gero kontzientzia hori, ez? Orduan, bebai aterazien panfleto batzuk, bai abeltzainen dako eta bai veterinari zuen dako, informatiboak, zetako erabiltzen di antibiotikoak, zeri
zeintzu dira arriskutsua hauak zeintzu gutxi hau, gero igual tratamentu bezala erabiliko dalako eta igual azken aukera da tratamentua euki ahal izateko, infekzio baten aurrian, eta bueno, hori dana be bai proiektuan parte izan da. Bai. Bueno, igual honekin ja bukatzen dugu, ez da? Erantzun dozue galderai, errezak ziren, ero zuek jakingo zuen, nekezak errezak izan dien, baina azalpenak oso ondo eman dituzue. Así es que, eskerrik asko. Gracias.